Egunon guztioi, hasi egingo gara. Lehenik eta behin egunon eta eskerrik asko etortzeagatik, Idiazabalgo Euskal Gaztaren azoka aurkezpen honetara. Eta hasi aurretik aurkezpenak egingo ditut, mailan lagunkide dituten guztiok aurkeztuko dizkizuek. Alde batetik, Jori Tzimaz, Idiazabalgo alkatea, bestetik Maite Cruzado, Gipuzkoako Foru Aldundiko turismo zuzendaria, Asier Arrese, Aziko zuzendari orokorra, Jose Mari Ustarroz, Idiazabalgo jatorri deiturako presidentea, eta Nahi Andonegi, Leartikerreko ordezkaria. Mila esker guztioi, etortzeagatik. Eta, esan bezala, maiatzaren 4 eta 5, astebukera honetan izango dugu azoka berezi hau. Eta, esan denboraldiko lehen azoka garrantzitsua degula. Azoka honen helburu nagusia, egindako Euskal Herriko hartzaiek egindako gazta berri hau sustatziaz gain, nik uste hartzain hauen lan guzti hori babestu eta balioan jartzea dela helburu nagusia. Denboraldiko gazta berri hau kontsumitzaileei aurkeztu, probatzera eman eta erosteko esan, eta hartzainekin elkarrizketa egiteko topagune bihurtzen da, bilakatzen da Idiazabal, ez? Nik uste atzo larraitzen izan zen larren irikiera, eta neguan gogor jardun ondorenen, baina udaran, animali guztiekin, abereekin mendira gora igotzen dira, eta nik uste hor ere betetzen dutela hartzaine duten funtzio garrantzitsu bat, ez? Gure Euskal Herriko paisai hori mantentze eta zaintzaile funtzio garrantzitsu hori. Euskal Herriko lurralde guztietako hartzaiak elkartuko dira, Idiazabalen, 4 eta 5. Iparraldeko eta hegoaldeko 20 hartzain guztira. Eta nik esan, mendilarre desberdinetan, esan dugun bezala, paisaiaren zaindari funtzio hori ezin hobe betetzen dutela, eta eskerrak eman bertzaiela, lan garrantzitsu horregatik. Aipatu bezala, naiz eta gero bakoitzak xehetasun gehiago emango ditun, esan jatorrizko 2 izen deitura salduko direla Idiazabalen, bai Idiazabal gazta jatorri deitura eta bai oso iratiko izendapeneko deitura. Innolak proiektuko produktuoken dastaketa bat izango da, gero nahiak emango digu horren berri. Eta aurten ere 2 hartzai omenduko dira, Aritze Der baserrikoak, beraiek betidanik aritu dira abeltzaintzan, eta orain Aritz semeari laguntzen diote, eta nik uste hor belaunaldi aldaketa horretan laguntzeko funtzio hori ere izugarrizkoa da, eta hori ere babestu egin behar dugu, ez? Euskal Herriko hartzaiek egiten duten gazta sustatzea da helburu nagusia, esan dugun bezala, eta horrela ulertzen dugu lan hori, atzean dagoen lan hori balioan jarriz, hobeto ulertzen dugula, edo ezingo litzekela bestela ulertu gure Euskal Herriko kulturea, ondarea, paisaiaren zaintzea, eta batez ere gure izaeraren partea delako, ez? Horregatik beti esaten dugu Gipuzkoako Foru Aldunditik babestu egingo dugula, eskertu egingo dugula, batez ere lehen sektoreak, hartzaiak, egiten duten lan guzti hori, eta guk babestu eta batez ere gizarte guztira edatu egingo dugula. Decía que la Feria del Queso Vasco de Idiazabal se celebrará el 4 y el 5 de mayo, este fin de semana en Idiazabal, con un objetivo principal, que es el de apoyar la labor de estos pastores y de poner en valor todo ese trabajo. Es la primera feria importante del sector y además de apoyar y de poner en valor ese queso que realizan los pastores vascos en este caso, se busca impulsar todo el trabajo que hay detrás de toda esa tarea. Idiazabal se convierte en un punto de encuentro para probar estos productos, para comprarlos también, no nos olvidemos de esa compra, y sobre todo de conocer más el pastoreo y el queso, Todo el fin de semana habrá un montón de actividades, habrá gran variedad de actividades en Idiazabal, y yo creo que lo mejor es ya pasar la palabra para que os den cuenta de todas esas actividades. Nire aldetik besterik ez, Maite Cruzadori pasatuko diatza. Maite? Gracias, Ainhoa. Egunon. Nosotros es uno de las actividades, de los eventos que estamos apoyando desde Turismo, desde la Dirección de Turismo de la Diputación de Guipúzcoa, porque esta feria del queso de Idiazabal
entra de lleno en los objetivos que nos hemos marcado en la dirección, ¿no? Entre ellos las líneas estratégicas que están orientadas hacia, entre otras cuestiones, la sostenibilidad y, por otra parte, el equilibrio territorial. Y desde luego, el producto, ¿no? El producto del queso de Idiazábal, y no tiene ninguna duda de que es uno de los que nos identifica y nos sitúa en el mapa internacional, ¿no? Entonces es una red que a nosotros nos parece francamente importante e interesante, primero como atracción, ¿no? Y como tarjeta de visita y de imagen también del territorio de Guipúzcoa, al que en la marca turística hemos dado en llamarle San Sebastián Region, porque estamos a unos 40 minutos, ¿no? Aproximadamente de Idiazábal. Nada, en cuatro pasos. Entonces, como decía, bueno, pues es efectivamente un producto que nos identifica, es un producto además que nos lleva a establecer, ¿no? esa cadena de valor, ¿no? Que lleva a la relación entre el productor, a quien precisamente se homenajea, ¿no? Con esta feria de Idiazábal, el productor y lo que es el hecho gastronómico. El hecho gastronómico, que desde luego no cabe ninguna duda, bueno, pues es por el que somos conocidos internacionalmente, ¿no? Y que hoy precisamente hace que dentro de menos de una hora se inaugure oficialmente el Foro Mundial de Turismo Gastronómico en San Sebastián y en nuestro territorio, ¿no? Con unas 700 personas, me decían ayer, inscritas para este foro, casi en torno a de 90 países, ¿no? del mundo, lo cual, bueno, no cabe duda que nos sitúa en una posición excepcional. Pero como decía, bueno, pues esa perfecta relación entre los productores y entre el sector de la gastronomía. Y por ese motivo precisamente coincide esta presentación hoy con la inauguración, pero además con una visita que parte de las personas asistentes a este Foro Mundial del Turismo Gastronómico van a poder realizar precisamente esta tarde, porque así hemos querido propiciar una serie de rutas por el territorio para que las personas que están en el foro tengan, en fin, hagan podamos hacer ese reparto de flujos por él y lo puedan conocer de primera mano, y uno de ellos precisamente será a territorio Idiazábal. Bueno, pues por mi parte únicamente desearos que vaya tan bien o mejor que el año anterior la feria. Mila esker. Oso ondo, Maite. Asier, zure da hitza. Kaixo egunon, eta eskerrik asko. Bueno, netzako maila pertsonalen egia esan pozgarria da hemen egon izatea, nolabait Eusko Jaurlaritzan izenen Bitxo Orozek ezin izan du etorri, eta ni nolabait bera ordezkatu dago hemen, baina egia da, badiela guantxe 8 bat urteo pixkat zerbait gutxi, baina hortxe pare hortan nolabait azitik Idiazabalago udaletxekin elkarlan batena ziginela, eta nik uste dut, bueno, harrek ni guantxe gobertzen ez, Uniberso Idiazabal deitzen zen proiektu hartan, bi helburu jartzen ziren. Bi helburu jartzen ziren, bat zan, nolabait, gaur hemen aurkezten deun azoka hau, eta bere garaien, nolabait, 100 bateko azoka zana, bazien ja hainbat urte eikin zijola, eta horrei, pixkat, arnaz berri bat eman. Eta nik uste, ikusta besteik ez daula, ja, asteburuko programa bat, eta, nik uste beste, aire berritu batzukin, eta, nik uste, aitako helburu bat, bete dala esan daiken, naiz eta etorkizunare relajatu gabe, beti ere, mejora kontuna deitzen den horrekin, berritzen joan barko dien. Eta beste helburutako bat zan, jatorri izendapenari izena ematez gain, nolabait, eta nola ez, nolabait, hartzaiagaztako hartzaien etxe sentitu dezaten Idiazabalago udala edo herria, hortaz gain, nik uste jartzen zan beste helburu bat zan, gaztaren kultura eta esnekien inguruko, innovazio berritzelan hori, nolabait, referente izan edo nolabait hori ere bultzatzeko asmoa eta zeuken
Idiazabaleko udaletxok onolabait prozesu hortan parte hartzekoa. Eta guk ere, azitik eta jaurlaritzatik eta aldundiekin, danon arten, eta lehartikarren daritzapen, nik uste, oantxe, laburte nolabait, martxan jarri zen proiektu bat, inolak proiektue, helburu hobekin oso guztiz bat iken zona, eta bihar da itxiera jardun aldie. Osak, nik uste, zintzortan, nik uste, aurtengo edizioa oso edizio berezia dela, eta maila pertsonalen oso pozgarri ikentzat, parte hartzea. Osondo, Asier, Joritz, zure da hitza. Eskerrik asko, bai etorri zaten kazetari guztiri, eta bai hemen maikide dauzkean guztiri, eta baita kanpoan gehatu den hartzaik ezteko ordezkari ere ez. Guk herri bezala, ontxe Asierrek esan donakin, egia da urte deixente damazkila idiazal gutalak, pixka bat gaztari izena ematen zion horrekin, baina gero gazta bera da azkenen herri izena ematen ari zaiona, izen ona gaina. Ordon, bai hori aprobetxatu egin beharko lukela eta hori landu egin beharko lukela, eta baita ere landu beharko lukela hori zergatik dauki Idiazabalek. Ez dugu behar lehen sektore baten egindako lan on batekatik dala ez, eta industriatik bizi da Idiazabal, egia esan, baino lehen sektore potente bat ere badauke PIB-en indar gutxikin gehatzen dana, zorionez bestea oso indarra hondik indaulako, baino ez da horrek esan nahi importantzi gutxi daukenik lehen sektorek gure herrin. Hori indartu nahien aigea, batez ere azkeneko urteotan ordenatu xego, eta Gaztaren Mamia proiektu hartu gendun baita ere hortan, Gaztaren Mamia proiektu hori ere Unibertsitate hortatik, proiektu hortatik atea zen baita ere, eta egia esan, Asier kontatzen nahi zen eran, konturatzen zera bai, egia da, hemen urte batzutan helburu batzu jartzen dieta konturatzeko gure, gauza horik egiten nahi geha eta lortzen nahi geha bintzen neurri baten ez. Eta hori ere eskerrik asko eman beharreko da, zeti agente guztin involukrazio kati da, bai Jaurlaritza, diputazioa, eta bai gaina diputazioan arlo ezberdinetan, ze Gaztaren Mamiak lehen sektoreko arloa ikutzen zon, baina turismoa ere ikusten zon lehen sektorentzako motor importantea izango dala, eta dala, eta ordon, pixka bat, danai eskerrak eman beharren, momentu honetan. Ordon, Idiazabalen egie da, oain dela, ja, 89tik nik uste aiziela egun goiz bakarreko, igande goiz bateko azoka bat egiten hasi izala, eta ja badie hau hirugarren urtea, bi eguneko edo asteburu osoko azoka bat izatea pasau dela. Egitaraue, pixka bat zabala da, azokan bertan ere 29 gaztagile postu izango die, 29 horitatio 21 euskal gaztagilek die eta kanpotik ere etorriko die beste 8, bai Idiazabal udala ere sartuta daulako eta sortzaile edo impulsore nagusi izan zalako European Txizurrut asoziaziokoa, eta asoziazio hortan dauden beste herri bazkide batzuetatik ere badatoz beste gaztagile batzuk. Cabralestik, Asturiastik, bai Casar de Caceresetik, Extremaduratik, Villalonga de Rosario Andaluzitik, Ripoll Kataluniatik, eta Fundao Portugaldik baita ere. Eta gero baita ere izango ditugu euskal gaztagiletan, bai Idiazabal jatorri izendapenekok, noski, gero Uso Irati jatorri izendapenekok baita ere, eta gero baita ere, Lehartikarrekin batea, bai nolakten egindan lan horren fruitu bezala, beste gaztagile batzuk, bestelako hauntz gaztak edo behi gaztak edo egiten nahi dan euskal gaztagilek baita ere izango dira. Eta inolaktetik baita ere, kanpotik ere, Kataluniatik beste bi etorriko die,
baita ere beren produktu ezberdinak eta plazaratuz edo plazan saltzen jarriz. Egitera aldetik, oain gaur igurdin hasiko litzeke hitzaldi batekin oso iratiren ibilbidea esplikatuko digu Jan Pol Dualde LB sindikatuko eta iparraldeko artzai aktibonetako batek, oso iratin izan da ibilbidea beraen legedi aldetik, nolako modeloa nahi zuten oso irati jatorri izendapenean barreon, eta pixka hortaz hitz egingo digu. Gero baita ere, bihar Innolakteko jardunaldi hori izango da eta hori nahiari utzik diot esplikatzen, eta ostiral arratsalden baita ere, bihar arratsalden izango da mami txapelketa. Urtero egiten dugu mami txapelketa, ardi latxa esneekin gazta egiten dugu, mami ere betidanik egin da eta egiten da, eta pixka bat hori ere mai gaineratzen aige urte askotan zehar, eta naiz eta herri mailako txapelketa bat dan, bintzet pixka bat horri ere leku bat egiten saiatzen gea, eta ostiral arratsalden txapelketa hori izango litzeken. Gero larun baten, goizen 11etan irikiko litzeke azoka, 11 herritan izango litzeke Innolak proiektu ateatako produktu ezberdinen kata bat, 12 herritan mamia egiteko tailerra izango litzeke, herritar gazte batek mamie nola egiten dan, eta mamie egiteko ze teknikak erabiltzen dien, eta mamiri zer gauza berri sartzen dizkioen baita ere, eta gauza ia zein genduen lehenengo aldiz hori oso ondo atea zen, oso gustura hartu zuen jendek, eta aurten ere errepikatu egingo da. Eta arratsalden hartzai izan nahi dut esperientzia iaz hasi genduen baita ere, eta uste ez gendula, edo uste genduna baino arrakasta gehiago izan zon. Jende desiente etorri zitzaion kanpotik batez ere hartzai gintzaren sekretuk eta ezagutzea, hau pixka bat datza hartalden manejoa egitea, in situ, hartzai batekin esplikazio jasoz zergatik hartalde geoten dien belardi baten, noiz aldatzen dien batetik bestea, nola egoten den hartaldea banatuta belardi ezberdinetan, eta zergatik, eta hori danak, gero esne, gestea, ardi gestea egingo lukete eta gazta egitea segidan. Orduan, umentzako eta famili giroako oso ekintza polite da, eta famili giroako ez da ere bai, oso pedagogikoa da gainera eta oso amenoa. Eta, iaz oso ondo atea zen, da horten ere, herriko ganauzale elkarteko hartzaiekin kontatuz, ean launtzarekin, aurten ere egingo da. Gero, baita ere, Gipuzkoako bertsolari txapelketako lehenengo faseko saiok hasten die asteburu hontan, eta hori ere izango da, 5 aurrea, eta gero 6 herritan baita ere, Idiazabal Gazta eta Euskal Herriko ardoen dastaketa bat egingo da plazan. Eta gero, beste kultur ekitaldi bat, Eskuharriak Oteizaren aria izena duen ikuskizunekin. Eta iganden berriz, 10-etatik ordubitako ordutegi izango da, goizeko parteko azoka izango da, eta jolasak, gero txapelketa herrikoia izaten dugu, txapelketa herrikoia da, Idiazabalen gazta eguna egiten zanetik eta azokarekin segitzen deunetik, baita ere ekitaldi garrantzitsu bat, azkenen jendeari hau jatorri izendapenekon laguntza izaten dugu gaina, eta jendeari esplikatzen laguntzen zaiolako produktuak nola baloratu, eta pedagogi lan bat egiten da, azkenen gaztaiaren edo kalitateko produktuen kulturan pixkat lagunduz, eta azkenen txapelketak egiten die, eta txapelketa hau berezi da, ze azkenen juradu lan egiten dutenak konsumitzaileek edo herritarrak dira. Eta gero hartaldea pasatzea, ilemoztea, eta holako gauzak hartzantza egin zehikusi haugenak izaten die, artile lantze tailerrari izangoa, eta gero ia ikurdin betiko modun
omenaldi eta sari banaketak. Omenaldie, lehen esan dugun bezala, Pedro Katarain eta Maritxu Azaldik izango die omenduko aurten, betidanik baserrin lanen ibiltakok, ganadu zalek, ardik, behiek, eta gaur egunen gaina, behaien semek hartu do baserri horren zuzendaritza edo zea, eta launduz haidie baita ere. Eta naiz eta gure herrin ere, Pedro Katarain eta Maritxu beti behiekin lotu izan du ditugun, egia da ardikin betidanik gaitu diela nalen, eta hori ere nahi gendun pixka bat azaleratu ez. Askotan klitxe jartzen ditugu, baina ganadu ezberdinekin lanen haitzen dien baserritarrak azkenen azaldu inbaitugu eta baloren jarri baritugu, azkenen horik dielako gure paisaien jardinerok horik dira. Eta bueno, hoxe izango nintzeke gitarra haue, eta nik besteik ez, animau, jende guztie izala etortzeko, eta disfrutatzeko gure herritaz eta antolau deun egitara gutaz. Jose Mari? Bai, bueno, egunon ongi etorriak denok, nerekin zaudetenak, Ainhoa, Ioritz, hemen Foru Aldundiko turismokoa, Xabier eta Leartikerrekoak, eskerrik asko, eta nola ez, eskerrik asko komunikabidei. Bueno, Idiazabal jatorri izendapeneko arduradun edo lehendakari bezala, bueno, eskertu behar dut, Idiazabalgo herriari, udaletxeari egiten duen lana, egiten duen inala, urtez urte gure gaztak kaleratzen. Hau da, gauzarik garrantzitsuena, gure gaztak kaleratzea, jendeai erakustea eta kontsumitzaileei erakustea zer den gazta, alde batetik, baino garrantzitsuena gaztaren atzetik zer dagoen. Gure artainak, gure mendiko eta mendiko herriska eta baserrien bizia, hori baloratu behar dugu, eta jendeak, kontsumitzaileek kontuan izan dezagun, zerbait erosten dugularik zer dagoen atzetik. Pentsatu zer dagoen atzetik. Ez dela bakarrik izen bat edo gauza poli bat baizik eta atzean daun bizia. Bueno, eta dudari gabe baita ere beti esaten dunik udaletxeari, Idiazabalgo udaletxeari esan, herriak izena eman ziola gaztari, baina orain gaztak izena ematen diola herriari. Orduan, bueno, uste dut egiten duela, onartzen duela hau, baina da jarrai dezala modu hortan. Bueno, pues nada, muchas gracias a todos los que están aquí, a los compañeros que están en la mesa, Ainhoa, Ioritz, Xavier, Asier Arrese, de Artiker y de Turismo de Guipúzcoa. Bueno, entre todos tenemos que empujar esto, puesto que el queso Idiazabal forma parte de la gastronomía de Euskal Herria, es una tarjeta de presentación fuera de aquí. Yo he estado 3 días en Gourmet y bueno, decir que llevabas un Idiazabal, hombre, pues la gente casi se cuadraba, ¿no? Entonces eso tenemos que divulgar más, creérnoslo nosotros y que nos sirva como hasta ahora de tarjeta de presentación. Y como no, a los consumidores decirles que, bueno, detrás de una etiqueta, detrás de un queso, que no cabe ni duda, hay trazabilidad, hay garantías de calidad, que hay un trabajo, que hay unas personas, que hay unas familias, detrás de un rebaño de lachas hay una familia. Entonces, esto es lo que tenemos que tener en cuenta. Hoy a lo mejor no valoramos suficiente cada puesto de trabajo, cada puesto que da
un rebaño, pero igual dentro de no demasiados lustros, igual tenemos que empezar a pensar en que en lugar de un rebaño tiene que haber 3 y habrá que crear 3 puestos de trabajo o los que sean, ¿no? No vayamos a despreciar. Y entonces, claro, los consumidores tenemos mucho que decir. Bueno, y al Ayuntamiento de Idiazabal, yo creo que hay que recordarles, y esto yo lo digo siempre, el Ayuntamiento, el pueblo de Idiazabal le dio nombre al queso, pero ahora el queso le da nombre al pueblo, ¿eh? Por donde iba a ser más conocido el pueblo de Idiazabal que a través de ese queso con denominación Idiazabal. Es importante esto, sí. Y luego también importante me parece el concurso popular que se hace el domingo en Idiazabal, bueno, pues porque es una forma de hacer cultura, de llevar el disfrute y un poco la técnica, la cultura de probar el queso, de valorarlo. Y bueno, y también saber cómo ser crítico cuando surge algún problema. Gracias a Dios no ha surgido ninguno en este concurso, pero bueno, pero es bueno que hagamos esa cultura. Es importantísimo y que nos siga valiendo como tarjeta de presentación y bueno, como no, en este congreso que anuncia del Congreso Mundial Gastronómico, el turismo gastronómico de Donosti, bueno, pues nunca mejor que tener presente a nuestros quesos, ¿eh? Y bueno, pues simplemente animar a que la gente acuda este día a Idiazabal, que disfrute del día y que después no se olvide de nuestros baserritarras, nuestros pastores y de esos rebaños que están ahí en el monte, que es la forma de que se mantengan vivas nuestras montañas y nuestros caseríos. Y nada más, eskerrik asko. Bueno, Naia, zure txanda. Kaixo, egun on guztioi eta, bueno, lehenik eta behin eskerrak, mila esker eta eskerrak eman zuei gonbidapen honengatik. Bueno, komentatu duela 3 urte proiektu europear bat martxan jarri genuela, Lehartikerrek koordinatuta, Lehartiker Zentru Teknologikoa koordinatuta, eta proiektu europear honen izena Inolact da, Interreg Poktefa deialdi barruan, diru laguntza deialdi barruan aurkezturiko proiektua izan da, eta 3 urteko ibilbidea eta gero, bihar izango da Idiazabalen proiektu honetan 3 urtetan zehar lortu ditugun emaitzak aurkezteko jardunaldia bai. Proiektu honetan 9 bazkidek parte hartu izan dugu eta 3 euskadikoak izan gara, Lehartikerrek lideratuta, alde batetik Lehartiker Zentru Teknologikoa, eta gero Hazi Fundazioa eta Idiazabalko udala. Horretaz gain, Frantziako eta Kataluniako beste esneki sektoreko eragile desberdinek parte hartu izan dute proiektu honetan. Orduan, guretzako urrezko brotxea jartzea da testu inguru, Euskal Gazten azokako testu inguru hortan proiektu honetako emaitzak aurkeztea, bai? Orduan, biharko jardunaldiari dagokionez, komentatu goizeko 9:30 hasiko dela proiektu honen emaitzak aurkezteko jardunaldia, eta eguerdiko ordu 2 bukatuko dela. Lehenengo ekitaldiaren lehenengo atalean, proiektuko ekintza desberdinetan lortu ditugun emaitzak aurkeztuko ditugu, eta bigarren partean daztaketa bat egingo dugu, proiektu honetako helburu nagusia izan delako berrikuntzaren bitartez esneki artisauen konpetitibotasuna hobetzen laguntzea. Eta hau da gai bat oso garrantzitsutzat jotzen duguna proiektu honetan parte hartu izan dugun eragile guztiok. Berrikuntza garrantzitsua da sektore guztietan, baina berrikuntza ere oso garrantzitsua da esneki sektore artisauean. Orduan, bigarren parte honetan, esaten dizuen bigarren parte honetan, proiektu honetan zehar lanildo konkretu bat izan da produktu berritzailea garatzea.
esneki artisauekin batera. Orduan, transferentzia ekintza desberdinak egin dira 3 herrialdeetan, bai Frantzian, Katalunian eta Euskadin, 222 gaztagilek parte hartu izan dute, eta guretzako oso indekatzaile pozgarria da benetan ere. Eta bihar izango dugu aukera daztatzera emateko beraiek ekoizleek garatutako produktuak beraiek aurkeztuko dituzte eta 10 produktu berritzaile aurkeztuko dira. Eta guretzako ekitaldi oso garrantzitsua da, oso esanguratsua, eta esaten dudan moduan berrikuntza ardatz, lanildo ardatz moduan jarrita, nik uste dut emaitza oso interesgarriak lortu ditugula. Eta bihar, ezagutu ahal izango dituzue. Bai, mila esker. Bai. Ikusi dezakezuen bezala, aktibidadez eta berrikuntzaz betetako asteburua eta azoka. Eta galderarik baldin badukazue? En el proyecto Innolact hemos trabajado sobre todo sobre 3 ejes estratégicos de trabajo, ¿vale? Uno ha sido el trabajar, la primera fase ha sido el identificar las necesidades existentes de los productores lácteos artesanales, qué inquietudes y necesidades relacionadas con la innovación han podido tener. Se han encuestado a 180 productores y de ahí hemos identificado lo que han sido luego las líneas estratégicas de trabajo. Hemos visto que son muy conscientes y es muy importante el conseguir un producto de calidad partiendo de una materia prima de calidad, con lo cual una de las líneas estratégicas de trabajo ha sido el desarrollar un manual de manejo y producción de leche de calidad. Y esto es algo que necesitaban los productores tener a mano, pues porque cada uno anda a su día a día, pero hemos visto que era interesante, lo mismo en Francia, en Cataluña y en Euskadi, pues poner en marcha, desarrollar y poner en marcha un manual para ayudarles en su día a día en el manejo y producción de la leche con el objetivo de conseguir una materia prima de calidad. La segunda línea estratégica de trabajo ha sido el impulsar la diversificación de productos lácteos artesanales, pues porque hemos trabajado con productores, no solo productores de leche de oveja, sino productores de leche de cabra y de vaca también. Hemos visto que hay un interés especial en impulsar la innovación en cuanto a transformación de este tipo de leche. Entonces, durante el proyecto, los centros tecnológicos Le Artiker y el centro Lycée Jean Recart de Iparralde, de Francia, hemos desarrollado 14 fichas técnicas de nuevos productos lácteos que están colgadas en la página web de Innolact, con lo cual pues cualquier productor que tenga interés en el desarrollo de nuevos productos pues puede consultar allí la ficha técnica. No solo desarrollar la ficha técnica, es que también hemos hecho sesiones de transferencia de cómo elaborar, enseñarles a los productores a cómo elaborar esos productos, porque tú puedes colgar una ficha técnica, pero lo importante es que los productores sepan exactamente cómo se lleva a cabo el proceso de elaboración de esos nuevos productos, con lo cual desde la planta piloto de Le Artiker y de Lycée Jean Recart pues se han ofrecido sesiones de transferencia en cuanto al desarrollo de nuevos productos. Y la tercera línea estratégica de trabajo ha sido algo que hemos identificado desde el principio, es el impulsar la comercialización y el posicionamiento de estos productos lácteos artesanales. Esto es importante. A la gente le tenemos que enseñar a apreciar y a consumir estos productos, con lo cual, en esta línea estratégica de impulsar la comercialización de productos lácteos artesanales, hemos trabajado en sesiones de formación sobre formas de venta, sobre comercialización, sobre envasado de productos y demás, presentaciones y demás. Y después se han llevado a cabo en distintas regiones, lo mismo en Francia, en Cataluña y en Euskadi, distintas jornadas sobre comercialización y formas de venta. Se han llevado a cabo jornadas relacionadas con la comercialización de productos. Entonces, estas han sido las 3 líneas estratégicas en las que hemos trabajado. Luza, tú vienes mañana. Sí, nosotros hemos desarrollado 14 productos innovadores y mañana se van a presentar 10.
Nosotros hemos trabajado sobre 14 tipologías de nuevos productos y mañana se van a presentar 10 de la mano de 10 productores que a lo largo del proyecto Innolact han participado en estas sesiones de transferencia de desarrollo de nuevo producto y demás. ¿Vale? Hay de todo. La mayoría son queso. Quesos lácticos, quesos de pasta blanda, pastas hiladas, quesos tipo mozzarella, una bebida fermentada elaborada a partir del lactosuero que sobra del proceso de elaboración del queso, pero la mayoría son quesos. Quitando la bebida, son distintos tipos de quesos. Quesos azules, elaborados con leche de oveja, leche de cabra y mezcla de vaca y oveja también. Bai. Oso ondo. Besterik? Bueno, eskarrik asko, etortzeagatik eta badakizue, gonbidatuta zaudete juteko. Eskarrik asko.